Egungo garaietan, ikusentzunezko baliabideak sekula baino eskuragarriago daude. Edozeinek dauka produktu bat ekoizteko gailua erabilgarri, eta egoera hau aprobetxatuz, BBK Clip 2011 ekimena jarri da martzan. BBK instituzioaren eta Azkue Fundazioaren arteko elkarlanaren ondorio, laburmetrai txapelketa dugu. Beti ere euskararen inguruan oinarritzen dena. Horrela, parte hartzaileek 3 minutuko luzera gainditu ezingo dituzten bideoen bitartez hartu ahalko dute parte. Baina, ibilbide bat eginda fundazioak, ordutik ona zuzen bizkaierazko zuzentzailea martxan ipini dugu, Wikiplaza bera bebai, xaranbela sensibilizazio kanpaina telefono mobiletan euskera erabiltzeko, eta hainbat ekitaldi eta lan egin dugu. Bideoek 60 eta 80 segundu bitarteko horretan ebiliko dira, baina gehiengo bat emotearren 3 minutu, bideoen lehiaketa aurkezteko epea, ekainaren 15etik eta irailaren 15era izango da. 3 kategoria izango ditu txapelketak. Sormena, dibertzioa eta trap berria. Eta beste 2 maila adinari dagokionean. 14 eta 25 urte bitartekoa eta 25 urtetik gorako parte hartzaileak hartzen dituena. Orotara beraz, 6 sari orokor, azaroan egingo den jaialdian banatuko direnak. Parte hartzeko baldintzetan, esan bezalaxe, multzo handi bi egingo dira. Bata 14 urtetik 25 urte bitarteko bideogileak izango dira, kreatiboak edo autoreak, eta bestetik 25 urtetik gorakoak. 3 atal nagusi, batean eta bestean, batean sormeneko atala izango da bata, euskeraz modu originalean aurkezten diren irudien multzoa edo bideoak izango dira hor, dibertsioa da bestea, eta 3. trat berri, deitzen duguna, euskera tradizionalena eta berritzaileena ondo uztartzen edo epaimaiaren arabera eta ikusleen arabera hobetoen edo ondoen uztartzen dabezanak. Bideoaren estruktura erabat librea da. Bai estiloari dagokionean, bai grabatzeko erabiltzen den instrumentalari dagokionean ere. Horrela, telefonoz grabaturiko bideoak ere onartuko dira. Aurkezpena burutzeko bbkclip.biz web horriko jarraibideak baino ez dira jarraitu behar. Animatuko zaretenontzat, jakizue gaurtik aurrera dagoela zabalik bideoak jasotzeko epea.